Eusko Ikaskuntza, jakitez. Eusko Ikaskuntzak kongresua antolatu du datorren udazkenerako. Kongresua antolamendu molde ezaguna du Eusko Ikaskuntzak. Funtsean kongresu batetik sortu zen erakunde hori bera. Eta gero, 90 urtetan zehar 16 egin ditu, eta honako hau datorren udazkenerako prestatzen ari direna 17. kongresua izanen da. Beti ere eta aurrez esatekoa da egiteko moduan ere berritzaile izatea nahi lukete antolatzaileek. Udazkeneko kongresu horretarako izena, enuntziadoa, gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Beraz, hor kontzeptu aberatsa ikus liteke hor, aurrerapena, progresoa, iraunkorra, berritzailea. Udaberrian egonik ere, oraindik, udazkenerako, udazkenean etorriko zaigun kultur gertakizunari begira jarri gara hemen kultur arloan. Eusko Ikaskuntzarekin batera kulturaren dibulgazioa egin nahi duen saioa eta irrati aldizkaria da kultur arloa. Honako honetan Eusko Ikaskuntzak berak ematen digu gaia eta interes gunea. Beraz, kultur arloan Eusko Ikaskuntzaren datorren udazkenerako kongresua. Gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Solaskide Jose Mari Rodríguez Ibabe, senior researcher, eta buru belarri antolaketa lanetan sartuta antolaketa konplexua. Izan ere, kongresuak, ildo eta hari asko eskatzen baititu, bai ikerketa eta dibulgazioa, informazio bidali jaso, eta logistika ere, eta horretan sartuta dabil. Baina kontzeptuari eutsiz, gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Berritu beharrak beti ekartzen du halako ikuspegi kritiko bat. Gizarte aurrerapena edota progresotzat hartzen ote da, benetan halako izena merezi ez duenik. Hauxe galdera Jose Mari Rodríguez Ibabe. Arrazoi duzu neurri batean, ez? Nik esango nizuke, Europa mailan gutxienez, ez? Eta Estatu Batuetan eta anglosaxoi herriak hor barne baita ere, normalean hori berrikuntza, aurrerapena horrekin gabiltza egunero jotak, ez? Eta pentsa ezazu kongresu honen gaia hasi zan antolatzen krisia hasi aurretik. Hau ja dator joan den urtetik. Orduan, aurrerapena esaten dugunean, zer esan nahi dugu eta nola neurtzen da aurrerapen hori? Posible da gure gizartearen zati bat aurrera joatea ekonomikoki, sozialki, kulturalki eta gizartearen beste zatitxo bat atzean hastea bidean. Orduan hori dena kontuan hartu behar dugu. Esaten baldin badugu aurrera goazela, gizarte moderno batean gaudela, nik esango nuke gizarte osoa, kopuru osoa edo ia osoa lortu beharko nuke hori aurrera eramatea. Orduan, ikusita arazo hori eta batzutan, aurrerapen hori edo progreso horren zatitxo partzialak bakarrik aztertzen ditugula, Eusko Ikaskuntza saiatzen ari da kongresu honen bitartez, progreso hori gure gizartean ia esango nizuke, orokorrean edo ikuspuntu askotik batera begiratzea. Hori da helburua. Planteamendu handia eta interdisciplinarra dela, oso nabaria da, kasu honetan. Baina gehiago ere bada, hau noski Eusko Ikaskuntzak antolatuta, baina hemen gaia, nola esango genuke, ez da espezifikoki euskal, baizik gai unibertsal bada. Bai, hala da, hala da. Eusko Ikaskuntza izenarekin, ez, batzuek pentsatzen dute, gaudela bakarrik sartuta, oso, euskal kulturarekin erlazionatuta dauden gaietan, ez? Eta hori ez da horrela aspaldiko partez. Eusko Ikaskuntzari zer interesatzen zaio? Noski euskal gizartea, baina euskal gizartea ez da bakarrik kulturaren zatitxo bat, edo natura, edo geografia, beste egunean baten batek esaten zuen bezala Eusko Ikaskuntzan bertan, baduela bi aste eduki genuen, batzar orokorrean, ez? Pertsonak ere osatzen dute Euskal Herria. Eta, claro, pertsonei kezkatzen zaiena eta interesatzen zaiena, Eusko Ikaskuntzaren gai nagusi bat izan daiteke. Eta hori behar bada gehiago islatzen da kongresu honetan. Baina aurreko kongresuetan ere, ba, adibidez esango nizuke aurrekoan duela 4 urte antolatuta izenburua garapen iraunkorra zan. 97an informazioaren gizartea. Hau da, oso gai nik esango nuke modernoak, eta alde hortatik, ba, bueno, Europan edo zein tokian interesgarriak izan daitezkeen gaiak, zalantzarik gabe. Eta, bueno, bestaldetik ere planteamendua bera kongresua, formula bada eta eusko ikaskuntzak tradizioz erabili izan duena, ez hori bakarrik, eusko ikaskuntza bera ere kongresu baten ume edo emaitza izan zen bere sorreran, baina, bueno, kongresua izanik ere eta hor ere planteamendu berritzaileak ere eman omen litezke, ez dakit nola, esan nahi dut hor, hizketaldi eta maisuek emaniko ez gainera bestelako formulak ere debaterakoak eta planteatzen ari zaretela, bai. Bai, hori da. Kongresua izango da azaroaren bukaeran Gasteizen, hor Europa, ba, nola da, aretoan edo, eta areto edo gune horretan badaude, ba, toki desberdinak, eta bueno, aukera ematen du, ba, kongreso nik esango nuke berezi samarra antolatzeko modukoa. Hasi ginenean, batzordean, hau antolatu nahian, ba, lehenengo eskema zan, ba, betikoa, ez? Batzuk, pertsona, fama handiko pertsona batzuk inbitatu, hitzaldiak eman, eta gero ponentzia, ahozko ponentziak eta behar bada baita ere posterrak. Eta baten bat beraz esan aizue, baina hau da kongresu normala. Eta berrikuntza aipatzen baldin badugu, ba, zergatik ez hasi kongresu bertan berrikuntzak egiten. Eta aukerak ireki, ba, bakoitzak nahi duen edo, nahi dituen, tresnak erabili, ba, bere ideiak eta bere planteamenduak aurkezteko eta eztabaidatzeko. Eta ez hori bakarrik, baizik eta ez egin ponentzia bat eta batek hitz egin eta besteak entzun, baizik eta eztabaidak sortu. Orduan, hortik etorri ziren mahai inguruak, mintegiak, erakusketak, liburu aurkezpenak, azken ikerketa emaitzen aurkezpenak ere, hau da, oso gauza irekia izango da. Eta hori ere, niretzat gutxienez, ni ohituta nago ohiko kongresuetan parte hartzen, ba, benetan erakargarria egin zait. Bueno, antolamendu handi eta, zeregina badaukazula hor, somatzen ari gara, hori klaro dago. Bueno, ja, jendia ere konprometituta eta badaukazuela ere, behintzat sorta bat hori badakit. Baina, ia, berriz ere gai edo kontzeptu zentralera ia itzultzeko modurik, ba ote dugun. Esan duzu noski, bueno, progreso horretatik, bazter, edo eskluituta, gelditzen direla, gelditzeko arriskua bakarrik ez, gelditzen direla kolektibo eta sektore batzuk eta. Baina, progresoa bera, ez da, progresoa batzuk diote, bueno, euskaraz aurrerapen, atzerapen ere izan litezkeela, progreso edo regreso ere batzutan, ez da. Progresoari asimilatuta badaudela berez, egiazki aurrerapen ez diren elementu eta kontzeptu batzuk, Holakoak ere badirela, ez? Hor lastre batzuk liraktekenak edo eta egiazki progreso ez direnak. Zer dago horri buruz? Bueno, lehendabiziko galdean nik uste dut hori da, zer da, zer ulertzen dugun progreso bezala, ez? Zer arloan. Adibidez, ba, ez dakit, zientzia eta teknikan edo zientzia eta teknologian, eta, ba, berehala hasten dira esanez, bueno, zenbat patente, zenbat enpresa berri sortu diren, zenbat, goi mailako teknologiako gune berria sortu ditugun, halako, ez da? Eta hori neurtzen duzu, eta, bueno, ba, parametro batzuk daude. Osasun arloa baldin bagoaz, ba, behar bada da, baten batek esango du, bueno, bizitza itxaropena noraino iristen ari da, ezta? Eta batzuk esaten du, ez, ba, duela 10 urteekin konparatuta orain, bat, gure batez bestekoa 2-3 urte gehiago da. Baina beste batek esan dezake, aizu, baina azken 10 urteetan ze bizitza kalitate daukagu? Galdera bat. Beste galdera, ospitalera goazenean zenbat denbora itxoin behar dugu? Eta abar, eta abar, eta abar. Edo hori egiten dugunean ahaztu egin zaizkigu, ba, gaixotasun arraroak, eta gaixotasun arraro horiei, eta badaukagu kopuru bat gure gizartean, ez dugu haiekin ezer egiten, eta abar. Hau da, bat-batean konturatzen zera arlo bakoitzen parametro batzuk erabiltzen ditugula esateko aurrera goazela, baina behar bada parametro horiek garai batean ondo zeuden, baina definitu beharko genituzke. Egokia dira horiek, beste berri batzuk behar ditugu benetan esateko gure gizartea bere osotasunean aurrera dijoala. Edo hezkuntza arloan, adibidez, hezkuntzan Badakigu hor, no, PISAko dokumentuetan noizbehinka esaten digute batxilergo arloan edo lanbide heziketan edo ez dakit zenbat suspenso eta beste herriarekiko konparatuta. Baina gero beste aldetik esaten digute hezkuntza sailetik, ez, gure kalitate parametroak inoiz baino hobeagoak dira. Hau da, dena ondo egiten ari gara, ziur aski ez. Ba beti pauso bat ematen dezunean konturatzen zea beste bat faltatzen zaigula edo beste bat osatu behar dugula. Eta nik uste kongresuak hori egiten nahi duela, ez? Dena ireki eta mahai gainean jarri eta aztertu. Ja. Ari naiz ikusten hor bizi kalitatea, ez da, bueno, progresoa bizi kalitateari lotua, behintzat puska batean bai, ez dakit, egoera, zer sozioekonomiko eta, bueno, kultural eta gainerakoei. Hor, parametro kontzeptua eta adierazle indikatore kontzeptua ere. Hor zer, kuestionatu beharra al dira, ez? Bizi kalitatea baino gehiago bizi kantitatea da, Kantitatea baita ere, eta bai. Nik gutxienez kongresua, bueno, sortzen edo ideiak mahai gainean hasi zirenean jartzen, planteamendu bat zen, ba, bueno, hor, gaur egun erabiltzen diren parametroak, ez dira guztiz berdinak, munduaren toki desberdinetan, toki batzuetan parametron bat erabiltzen da, bestetan beste bat, Europan, edo ONUk beste batzuk proposatzen ditu, hemen batzuk egokia dira, ez dira egokiak, handik ekarri behar dugu edo kopiatu behar dugu beste parametron bat, edo gu gure gizarteari egokitu behar ditugu han kanpoan erabiltzen diren parametroak eta ez kopiatu zuzenean kanpotik, hau da, halako galderak egingo nituzke nik, Ahaztu egin zait edo behar bada, aipatzea baita ere kongresuan 9 ardatz nagusi daudela. Kontuan hartu behar dugu Eusko Ikaskuntza elkarte bezala nahiko heterogeneoa da, edo anitza, ba ez dugu arlo zehatz batean lan egiten bakarrik, 15, sail desberdinak daude eta hori ere islatzen da kongresuan bertan, ez? Aipatu dugu bizi kalitatea, badaukagu medikuntza edo osasuna saila, Eusko Ikaskuntzan eta hor oso sartuta dago, baina genero sistema ere da beste arlo bat, gizarte solidarioa, hau da, guk egin, baina nola egin, eta, gu ez gaude isolatuta mundu honetan, ezin dugu beste gizarteak edo bigarren, hirugarren mailako gizartea zapaldu. Gizarte tentsioa, hau kontuan hartu zenean ez zen bakarrik ikuspuntu ekonomikoa, ekonomikoki edo sozialki, krisia dela eta, ba, bueno, tentsioa gero eta handiagoa izan daiteke, baita ere daukagun indarkeria puntua, indarkeria politikoa edo, eta hor, batzuek nahi dute hori ere aztertu, eta esan, bueno, gizarte honetan tentsioa dago, hori argi dago, baina behar bada tentsio hori erabil dezakegu gure onerako, eta egongo dira puntu onak eta interesgarriak, eta nola aprobetxatu, gizarte aurrera eramateko. Justizia, gero, hor dazkagun tresnak, gizarte mailan tresna pluralak edo, pluralak ez nik esango dituzke, administrazioa bera, administrazioa nola erabili, nola pertsona gertuago jarri administrazioaren ikuspuntutik, eta bueno, eta baita ere hau dena irekita dago, hau da, ardatzak hor abian jarri dira, deialdia eginda, baina deialdia itxi gabe dago, hilabete honen bukaeran itxiko da, eta orduan oraindik jasotzen ari dira ponentziak eta proposamenak. Ez dakigu oraindik zer bide hartuko duen kongresoa eta zer indarra, nahiz eta hemen 9 ardatz nagusi jarri, behar bada gero, jendearen partizipazioaren ondorioz, ardatz batzuk askoz indartsuagoak azalduko dira beste batzuk baino. Hori hala izan daiteke. Eta hor ja, bueno, parte hartzeko konpromisoa hartu duen, jendea, zer da hemen, Euskal Herrikoa gehiena, unibertsitateko jendea, edo? Ez, ez, saiatu egin gera denetakoa eta, ez, ez, kanpoko jendea baita ere, ekartzen eta pixka bat, espezialistak. Orain adibidez esango dizut, berrikuntza arloan Flora Bernard, guztionari balio handiago ematea Adela Cortina, hau da Valentziako katedradun bat, bizi kalitatea Carlos Romero Casanova, gizarte tentsioa Michael Barchanski, hau da, militante israeldar bat, oso sartuta, hango arazoak eta palestinen eskubideak, palestinaren eta bar. Virginia Maqueira D'Angelo genero sisteman, Madrilgo Unibertsitate Autonomoko katedraduna, hemendikan gizarte memoria Andu Lertxundi idazlea. Hau da, Bai. Denetakoa eta, beste bat orain, Kristina Kuri, Kanadakoa. Horregatik esaten dizut, bueno, eta ziur aski gauza batzuk oraindikan guztiz finkatu gabe daudela. Osea, hauek izango ziren ponentzia inbitatuak edo saiatu izan gera arlo bakoitzean, ardatz hori bakoitzean espezialista pisudun bat ekartzea, horrek nik esango nuke bai jardunaldi irekitzea, eta gero askatasuna eman, ponentziak, mahai-inguruak eta mintegiak eukitzeko, ez? Hoi da pixka bat erabili dugun eskema. Gizarte aurrerapena, zer den da zer ez den eta nola neurtu edo zein adierazle kontutan hartu. Gizarte aurrerapenak iraunkorra izan behar du, kontzeptuak aldiz berritu behar dira. Udazkenean etorriko da Eusko Ikaskuntzaren kongresua, baina gaur ja hurbildu nahi izan dugu Jose Mari Rodriguez Ibaberekin mintzatuz. Itzuliko gara, zalantzarik ez da, uda ondotik gai honetara. Hemen bertan eginen dugu Euskal Herria Irratiaren kultur arloan. Eusko Ikaskuntza, jakitez.